Eta gaurkoan larraintzarra aldera barkatu joanen gara, izan ere maiatzak 6 errutbi gau pasa ospatuko dute, eta bertako antolatzaile eta rugby jokalari batekin egoteko aukera izanen dugu. Fermin Larralde, arratsaldeon eta ongi etorri Xala Telebistara. Arratsaldeon, Larraitz. Bueno, azaldu iguzu pixka, errutbi gau pasa antolatzen denetik, 14. edizioa eginen duzue aurten, beraz ja urte esente. Noiz hasi zineten hau dena prestatzen, nola izan zen egin zenuten lehenengo aldi hori? Bueno, lehenik eta behin eskertu Xala Telebista aukera matiagatik, ez? Gure gau pasan berri matiagatik eta gure taldean berri matiagatik. Lehenik eta behin erran beharra da gau pasa duela 13 urte hasi ginela egiten. 2004an nahi zuzen, horri nintzen lehendabiziko gau pasa. Izan ere, taldea zagon nazional mailan, Espainia mailan jokatzen zuen, hau da, Bidaiak, Zaragoza, Santander, eta bar ziren, eta orduen taldeak senior taldea zuen bakarrik. Eta sosa atratzeko zailtasunak baziren. Orden ikusi zen, bertze talde batzuk Ultzaman adibidez, futbolekoak, herri kiroletakoak, eta bar, hasi ziren gau pasak egiten sosa lortzeko, ez? Eta planteatu zen gure taldean ere bai aukera bi. Eta ongi ikusi zen, eta hola hasi ginen, fronton barnean Larraintzaren izan zen lehendabiziko gau pasa, eta, barra bat patu zen barnean, eszenatoki bat, eta bertan hainbat kontzertu ziren. Kusite jendia hasi zela afaltzera joaten eta 250-300 persona tarte hortan, ez? Taldeak ongi ikusi zuen diru sarrera bezala. Orden hasi ginen pixka bat urtero, ez? Urteroko konpromiso hartzen. Eta, urteroko konpromiso hortan, geroz eta jende gaio animatzen saiatzen. Eta hortara, gaur eguneko baremora aietzen gara, non 380 pertsona izaten diren afaltzen guztira. Eta, Ultzaman egitea erabaki ginen, ze azkenean, arrazoi batek pixu honitz du, Ultzaman herrien nahiko sakabanatuek daude, eta normalean ez da ostatu eremu bat, non beste iteko eta norabaitere nahiko partekatu edagon, baizik eta herrietan ostatu bat, bi gehienez egoten dire, eta orduen ikusi zen aukera polita zela besta leku jakin betian biltzeko. Eta horrekin batean diru lortzeko. Eta erabaki zen hortaz Larraintzarreko frontoian nitea. Eta bigarrenik ere bai, bertako jendeakin jokatzen dugunez eta planteatzen zuten nolabait ere aukera bat ere izaten altzela Ultzamako baiarandako jendea erakartzeko eta nolabait ere egunoi berexi bihurtzeko. Nortzuk zarete antolatzaileak? Antolatzaileak berrete Baztan Rugby taldea Menditarra gara. Eta, arrazoi batengatik nagusiki antolatzen dugu gau pasa. Azkenean, talde bezala hazin gara, ez? Duela 16 urtetatik eramaten dugu taldea urteroko tasunean atratzen. Orain gainera duela 4-5 urtetik hasi ginen aurrekin herri kirola zein errugbia lantzen, 8-12 urte bitartean, horrek ekartzen duenakin. Gero ere bai, 14, 16 eta 18 urte zazpiko taldeak batugu, seniorrez gain. Eta, nolabait ere, arrobien lantzen hasi ginen, ez? Duela 5-6 urte. Eta hor ikusi zen aukera Baztanen rugby errotzeko. Nolabait ere, ikusite senior talde utxe zela eta rugby kultura etzagola arraseatue,
pentsatu ginen ongi egongo zela edatzia bertan kultura hori ez, eta kusite bertze kiroletan ja pues, aurrago hasten zarela eta nolabait ere aurragotik usten duzule eta horrek engantzatzen aldatzule gehiago, pentsatu ginen pues, aurrei ere aukera matia. Eta aukera hori emango ginela herri kirolekin batian, asmenta batian. Gero ja, 12 urte zaintzinetik, herri kirola ingo zuenak, herri kirola gango zen, eta rugby nahi duenak, pues, rugbira torriko da. Baina hola itea erabaki ginuen. Eta pues, guzti horrek badu nolabaiteko gastu betez, azkenean denei gustatzen zaigu, geroz eta jende gehiok aukera izatea, eta behar du hala izen, ze bertzenaz beti geldituko gara minimo berdinetan, eta bueno, pues, horrek eskatzen datzun esfortzu ekonomikoa. Eta hau gure urteko aukera garrantzitsuna da, diru lortzeko, bertze gauzak ere egiten dugu, baina hau da nagusiena. Eta, bueno, pues azkenean beste honekin lortzen dugu geroz gure taldea finantziatzea eta geroz eta talde gehiago aurretik hasten direnak finantzatzen saiatzea. Eta hola, pues, nolabaiteko oreka bat talde bezala mantentzia. Horrelako festak antolatzea daukazue ezinbestekoa, ez? Horri instituzioek eta ematen dizuete babesik edo zaila da? Bai, bueno, instituzioen partetik bai bada babes txiki bat, baina hori izan zen ere bai bertze arrazoi bat gau pasa egiten hasteko, hau da, guri ez dagoenez zain errotue kirola eta, bueno, nolabait ere pues, hobi bezala hartu edagonez ez, kirol mundue, azkenean pues, urriak geltzen ziren instituziotik tortzen ziren diru sarrerak, eta, bueno, pues, pensatu zen edo hor bagintuen bi aukera, bakotxa bere pues, zakutik ordaintzia sosoi edo gauzek eta ekintzak iten hastia sosoi bertze modu batean ordaintzeko. Horrela planteatu zen itea eta hola segitzen dugu. Gainera gure taldean badugu nolabaiteko kirolaz aparte nolabaiteko funtzionamendu mota nahiko, bueno, gaur egun taldeetan nahiko berexi dena, zen gauz guztiek saiatzen gara aukeratzen eta eztabaidatzen auzolanean. Hau da, lehenbiziko taldeko jokalariek, zein jokalari horiek, zein bertze taldetako partaide honitz. Eta azkenean gau pasa antolatzeko, pues, hasiera batean erramarra da lehenbiziko taldeko jokalari bitzen zirela, zen etzen bertze taldeik, 21 lagun izanen zirenak. Eta orain, gaur egun, pues, adibidez, 18 urte azpikoek o 16 urte azpikoek ere bere laguntza ematen dute, lehenbizko taldeaz gain, jokalari horiak ere honitzetan tortzen dire laguntzera edo dena delakora, eta pues, 50, 60 bat pertsona bai guztira aitzen garela lanean gau pasa hortan. Bueno, aipatu duzu gehienak bastandarra ez zaretela, ez? Orduan antolatzaile lanetan zoetenak, ez duzu pentsatu noizbait festa hau ultzaman egin beharrean baztanen egitea? Ez, bai planteatu dela hola idea bat noizbaite, baina gauze da, ja, inbertze urte gaten dugule, ja, aurten 14. gau pasa izin de. Eta, bueno, nolabait ere herriek berak, Larraintzarrek berak barneratu du besta. Hau da, urtero egiten dugu hor, eta ez du gusten arrazoinik ere ez aldatzeko. Gustora gaude hor, gainera antolakuntza mailak errestenako horri izatea zein urterokotasunean, pues bueno, papel beretxo dire, prozedimentua berdintxo izaten da normalki, eta horrek ere lan haunitza aurrezten datzu, zen pentsatu barra da, hau ez dela bilabeteko antolakuntza duen besta, baizik eta urte bat aintzinetik hasi bartzara lantzen, eta gero azken hilabetetan bai egiten duzula lanketa intensoago bat, baina gau pasan antolaketa urte bat aintzinetik tortzen da. Ja lana baduzu pixka terraztua, ez, aurretik? Bai, ze azkenean
pues bueno, maten datzune urtero itialeku berdinen da, proiektuek eta olako gauzek gero aurkeztu behartuzunek bai udaletxean eta bai Nafarroko gobernuen, pues erresa izatea lortzen bertze urtetatik izaten dugu eta naiz eta legedie goiti edo beiti aldatu, pues bueno, norabait ere urtero beti errepasatu beharra da, beti behiratu behar dire gauzek, jendia eta bar, baina bueno, horrek ere erreisten datzu lana bai. Bueno, errugbi mundua primeran ezagutzen duzula ikusten dugu, nola ikusten duzu Nafarroako egoera? Nafarroako egoera geroz eta hobe ikusten dut nire partez, eta uste dut errugbizale guztiek ere bai hola ikusten dutela. 5 talde gaude Nafarroan, eta bueno, kusite ze lurralde kopuru den maten du arras gutxi garela, baina kontutan hartuta zenbat jende jokatzen duen kirolunten, zenbat jende behar den, eta bueno, pues kusten duzu, adibidez, bertze talde batzutan ere, geroz eta jende kopuru gehiago gurian barne biltzen nahi dela, soi guztiz positiboa da. Azkenean duela urte batzuk gure taldean benpin jende gutxi biltzen ginen entrenatzeko, partidotara joateko eta honitzetan zailtasunak izaten gintuen aintzinet segitzeko, ez? Gure taldean kasuen 1998an sortu zen, baina ez zuen izan hortik aintzin jarraikortasun beterra nahi dut. Bai urte batzuk atrazela taldea, baina bertze batzuk zoritxarrez ezin zen taldea atratzen al. Eta 2000-tik aintzin gure kasuen aigara talde urtero atratzen eta gainera arrakastakin. Geroz eta jende gehiago hurbiltzen nahi da, bai hasiera batean zeudenak bai utziz gandire, baina jende berri sartu da eta horri segide eman dio. Eta nire ustez, esperantzagarria da Nafarroko rugbien etorkizuna. Hori 5 talde zarete, 5 mutilen taldeak, ez? Gero dago nesken talde bat, bera gutxi hemen egon duzirenak, ez? Taldea erran nahi dutelaik, mutiko eta neskana, osea, nila unika kontsideratzen dut bat bezala, naiz mutiko, naiz neska izan klub munduen eta funtzionamendu munduen. Eta adibidez hori ere berri pozgarria da, ez? Adibidez launikako neskek denboraldi ona egiten nahi dire, guk zailtasuna batugu zoritxarrez mutikon mundu duten zerranik ez? Neskek azkenean badute nolabaiteko gurutze bikoitza eta hori nolabait ere gainetik pasatzea eta arrakastakin pasatzea guretzat... Zoriontzeko moduka, ez? Guztiz. Oso ongi, Fermin, horretaz gain, zer aipatu duzu hilabete xente aramatzazuela gau pasa prestatzen, zeren badu bere lana honek, zer prestatu duzu egun horretarako maiatzak 6-rako? Bueno, hasiera batean, bederatzi terditan izango zen ekitaldi nagusi edo afaria izango zena, eta horren aintzinetik frontonan kanpoko aldian, duela urte batzutetik aintzin, patzen dugu karpa txiki bat eta bertan izaten dire bazkaldo aintzin izango dugu mexikana, los tajudos del norte. Horren ondotik, jendia afaltzera sartuko da, eta bertan urteroko afaria izanen dugu. Aurten zikiro izanen dugu afaltzeko, baina bai, urte desberdinetan tartekatzen gangarela. Urte batzutan indugu zikiro jatia eta bertze urte batzutan aratze jatia edo zekorran jatia. Eta pixka tartekatzen ginuen, zen jendean dako ere, bertze pizgarria da, ez? Beti berdina izan beharrean, pixka tartekatzea ongi heldu da. Gero afarien tartean,
egingo da pues, urtero egiten den taldeak prestatzen duen ekitaldi eta bideo emanaldi txiki bet, ez? Prestatzen duela pues, nolabait ere eskertzeko gibeletik duen jende guztiak, bai komertzio laguntzaileak, bai egunero pues, hor dagoen jendia, bai partidok ustera etortzen den jendia, bai gurasoak eta barrez. Eta gero, pues, postria izanen dugu, eta kafia eta kopa. Eta pues, hori girotzeko edo nolabait ere agerralde egongo da, akordeona jotzen, kantu zaharrak jotzen. Eta, bueno, horiak hitzekin, taldeko partaideak hasiko gara barneko mahaiak biltzen gero barnean izango den kontzertuko pues, nolabaiteko eszenatoki eta prestatzeko. Eta orden, kanpoan bi kontzertu izanen dugu. Batetik nekez, metal rock talde bat, eta bertzetik eskarmentu, eskataldia eta bertsonak jotzen duena. Eta hoi kanpoko karpan izanen dugu. Eta 12 ikaintzin, barnean, oharkabe romeri talde izanen dugu, frontoian barnean, pues, bueno, giroa partzeko, ez? Eta gero 2 orduta ikaintzin kanpoan pues, bueno, Gehorrek batzen dugun musika utziko dugu, Juan Angel Perotxenak gidatuko duena. Eta gero barnean 4 ikaintzin DJ Kaipirina izanen dugu goizeko 6:30 7 arte. Eta, bueno, pues hoi da motzian edo Eta sarrera erosteko eta hori? Eta sarrerak erosteko, gaupasako sarrerak erosteko, taldeko partaidekin kontaktuan jarriz lortzen aldire, edo Doneztebeko Titi ostatuen, Elizondoko Kasino ostatuen, eta Ultzaman ere naski ostatu batean erosten aldiren, orai ez zaite heldu, baina bai erosten aldire. Eta sarrera afariko izango zen 25 eurokoa. Bazkideak dinenak, 30 euroko bazkidea dinenak, horiek barnean sarrera izango zuten, hau da, orain mezu bat biheltzen zaie, gau pasara etorriko diren edo ez, afaltzeko, esker gisa, azkenean bazkidei ere nolabaiteko esker ona erakutsi behar jezu, eta hori da gure taldean, nolabait ere esker ona adierazteko metodoa. Eta gero nahi baldin bada afaldu ez dutenek nahi edo afaltzeko txartela ez dutenek ere aukera izanen dute sartzeko. Sarrera hori 7 eurotan salduko da, patuko da fronton sarreran takila bat bai hasierako sarrerak hartzeko, eta bai afaldu ondoko sarrerak lortzeko. Eta, gero ere bai erran besta akituko dela goizeko 7:30 aldera, garbitze lanak eta errezteko eta batez ere lehenoko egoerara bueltatzeko, ez? Azkenean, Larraintzargo udalak kasu honetan uzten dako frontona eta almoduen utzi behar da, geroz eta hobekien edo, bai. Oso ongi. Pentsatzen du 14 edizio hauetan eta 400 pertsonarekin giro polita sortuko dela, ez, Larraintzarren? Bai, giro polita sortzen da, nolabait ere, giro nahiko herrikoia izaten da eta nahiko alaia edo. Egie da, nolabait ere ekitaldiek afari bitartean eta gero kantu zaharrak, kafian bitartean laguntzen dutela honitz girotzen. Jendia hasten da faltzen eta zikiroa traintzin ematen da emanaldie.
bideoana eta jendea pues, gustatzen zaio normalki eta hartzen du arras sentido honean. Eta gero kantu zaharrekin ere, pues, jendea kantari hasten da, jendea dantzatzen, eta gero, pues, bueno, bakizu alkoholak eta bertzelakoek egiten dute bere efektue, eta, pues, bai, giro nahiko polita Oso ongi sortatzen Fermin. da. Ba, oso ongi pasa, maiatzaren 6an errutbi gau pasan, eta nahi dutzenean berriz ere gonbidatuta zaudete Salva telebistan parte hartzera. Mila esker. Zuei.